Kasu honetan, torturaren salaketak ikertu ordez, salatzailea salatu zen, mezularia salatu zen. Aresek gidatzen zuen sailak, zailtasun guztiak, oztopo guztiak ipini zituen, ikerketa hau ez egiteko. Grabaketak suntsitu zituen, froga desagerrarazi zituen, torturaren salaketa hauek ikertu ez zitzaten. Esaten dudan moduan, Bizkaiko auzitegiak absolbitu du Alfonso Zenon abokatua, pentsatzen baitu egin zituen deklarazio horiek adierazpen askatasunaren babesapean egin zituela, eta nik are gehiago esan nahi dut guztiz sinisgarriak egiten zaizkidala Alfonso Zenonek egindako salaketa hauek, beste hainbat salaketak sinisgarri egiten zaizkidan moduan, eta ez niri bakarrik baizik eta beste txosten tekniko batzuk hala egiaztatzen baitute. Hau gertatuta, egin nahi dudan balorazioa da esateko ertzaintzak ere egindako giza eskubideen urraketen inguruan depurazio batean sartu behar dela. Egindako giza eskubideen urraketa horiek ondo ikertu eta horren gainean ardura hartu behar dela. Erantzukizun hori ez bakarrik ertzaintzan, baizik eta baita ere arduradun politikoek, kasu honetan PSEek, hartutako erabaki horien gainean erantzukizuna hartzeko beste adibide bat badauka mahai gainean. Zoru etikoaz hitz egiten dutenean, norberak sortutako kalteaz hitz egiten digutenean, eurek beste adibide bat badaukate egindakoaren gaineko erantzukizuna hartzeko.